mugetan kontrolak indartuko dituela iragarri du Frantziako gobernuak. Neurria azaroaren 1 goiti sartuko da indarrean. Mugak berriz bestearen eraginez hitz egin dugu besteak beste Bidasoa etorkinekin elkartearekin. Arratsaldeon ikusentzuleok gaurko saioan mugen itxieraz hitz egiteaz gain La Cima elkarteak bizi duen egoera ere aipatuko digu Nerea Olaso lankideak eta gainera Larrun mugaz gaindiko proiektua ere aipagai izango dugu. Ongi etorri Iparraldearen orenera. Larrun mendia antolatu eta babestu. Horiek dira Pirinio Atlantikoetako departamentua eta Nafarroako gobernuak lankidetzan aurrera eramaten ari diren Larrun mugaz gaindiko proiektuaren helburua. Uste dut lan izigarria den gehuai buruz eta bai praktikatzen den Arruinain bortian eta buruz ere berbaitu denek ikasi errespetatzen, environmentian errespetatzen eta denek behar dugu bide batetan jarri eta bide hua jarraiki. 3 urteko iraupena izango duen egitasmoaren baitan 5 ekintza burutuko dituzte. Ekintza horien helburuak dira besteak beste ondasun naturala eta kulturala balioan jarri eta azpiegiturak hobetu. Gainera ingurumena babesteko eta praktika onak sustatzeko xedez, ibiltarien artean pedagogia lana egiten segitu nahi dute. Behar dugu pedagogia mini bat ezai, informazione panoeli bat ere eta behar dugu ezari laguntzeko mediatorak eta hekerain duten nula behar den bortian eta mendian irabili eta ez denakunki eta hori buruz behar dugu momentuaz eta 15 detaik berriz lau eta arabildu eta hortaz lan izigarria bada egiteko. Larrun deituriko proiektuak besteak beste mugaz gaindiko harremanak sendotzeko helburua du. Efectivamente, reforzar esas relaciones transfronterizas. Jose Maria Ayerdi Nafarroko gobernuko kontseilariak azaldu duenez, harreman horiek indartzea funtseskoa iruditzen zaio arazoak konpontzen ahalko dituztelako, elkarrekin hausnartzeko gaitasuna oinarri hartuta. Garrantzitsua iruditzen zaio egoera horri erantzuteko egitura erreala sendotzea maila teknikoan zein politikoan. De respuesta a esa situación. Erakundeek 3 milioi euro inguru jaso dituzte Europako POCTEFA programatik mendia antolatu eta babesteko ekintzak burutzeko. Azaroaren 1 aitzina mugan kontrolak areagotuko ditu Frantziako gobernuak eta hala jakinarazi dio Europako batzordeari. Ekintza terroristen gorakada eta migratzaileen fluxu irregularra errazten duten sare kriminalen igoera argudiatu ditu kontrolak ezartzeko. Zuri laguntzen zaitu eta zergatik ez beltza den bati. Beltza delako, pobreago delako edo nik zer dakit. Ze ez dago esaterik beltzak gaizkileagoak direla gu baino. Edo aleta gutxiago beltzak afrikarrek gu baino eskubide gutxiago dutela. Orduan gu hortan segituko dugu. Elkartasunean, datorren jendearekin, sinestuta pertsonen zirkulazioa Europa honetan eta munduan ez dela debekatu beharrik. Gaur urtebete Hendaia eta Irun arteko oinezkoen zubia ireki zutela 3 urtez itxita egon ostean. Esiak kendu bai, baina kontrol maila berari eutsiko zaiola hitzeman zuen prefetak, eta hain justu, Bidasoa etorkinekin taldeko kideek gogorarazten dute ez direla kontrolak inoiz gelditu, naiz eta zubian fisikoki beti ez egon kontrolek jarraitu dutela. Ezberdinak izan dira kontrolak, agerian edo ez, orain ez dira agerian alegia zubien gainean, baina ikusi dugu zenbat polizia auto ibiltzen diran gora eta bera dauden beltz guztiak harrapatzeko. Bistan da rasista dela. Eta gogorarazten dute kontrolak zubi gainean etengabe izan diren garaietan gertatu direla heriotzak. Heriotza horiek izan ziren 2018tik 2023 eta horietan bai hor ziren zubi gainean. Eta hainbat etorkin bat edo besteri entzun dioguna. Arriskua ez da ibaia. Ibaiak usten gaitu pasatzen. Migrazio politika da oztopatzen diguna pasatzeko.
Gipuzkoa, Nafarroa eta Iparraldearen arteko lurreko pasabidez gain, Hondarribia eta Hendai arteko itsas zirkulazioari ere eragin diezaioke neurri berriak. Txalupan aspaldi zitukula ikusten, baina halako batean hor dira. Oinezko zubian ez daude, baina kamarak dauzkagu. Eta hemen dauzkagu egunero 24 orduz ez, baina kasik, polizia auto bat edo bi, eta topoan datorren jendea kontrolatzen da. Pariserako trena hartzen duen jendia, joaten dira, tren bat joaten da bakoitzan, begiratzera, hori da egunero ikusten dugun kontrola. Berriro kontrolak areagotzeko neurri hau apirilaren 30 arte egonen da indarrean. Beste herrialde batzuek ere areagotu dituzte kontrolak, Alemaniak adibidez. Zimat elkarteari erretentzio zentroetako eskumenak kendu eta estatuari, hau da immigrazio eta integrazio bulegoari eman. Horra Frantziako barne ministroak azaldutako nahia. Migratzaileen alde egiten duten lana estatuarena trabatzen duela eta funtzio hori estatuaren beraren esku uztea nahi du. Gainera erretentzio zentruen baldintzak gogortzeko asmoa du, egonaldiak luzatzekoa eta erretenitzeko leku gehiago sortzekoa. Horiek guztiak esku artean duen hurrengo migrazio legean. Harrapatuak izan dira, eta nola ez dute asilio lortu, ez dute paperik. Langileak dira, joiten dira, lan egiteat eta lanera joiten direrarik, harrapatuak dira, igortzen dute erretentzio zentro batetara, eta han egoki da ukaitia laguntzaile bat, jakiteko nola lortzen dituen paperak, jakinik hemengo nausiek behar dute olako jendeak. Lanian ari dira gehienak. Lapurdiko Zimateko egoitzan izan gara eta kezka handia azaldu dute euren zerbitzua ezinbestekoa baita pertsona horientzat. Hemen etortzen direnak, gehienak dira, edo gazte batzuk, edo familiak, nahikeri gehiena da hemen bizitzia, tranquil, eta hemen altsatzea eien familia. Eta lan egin, hori ere, nahi dut, eta edo zein lana pres dira hartzeko. Eta estatua, burokrazia etengabe zailtzen ari dela ere, salatu dute Zimadetik. Zailago. Eman dezaun zure bi aurrak Afrikan dituzunlarik, zuk paperak dituzu, zure senarrak paperak ditu, lanian aizira, ala ere ezin duzu urbiraraztea zure aurrak, hori zaila da. Eta batzutan bizi dira amatxekin, amatxi zendu da, eta ezin dute torrarazi. Olako gauzak badira guai, lehen ez zirenak. Eta geroza zailago da, hori da senditzen duguna. Zimat kentzeaz gainera, 1000 gehiago Frantziako zentruetan, orotara 4.000, eta erretentzio epemuga 80 egunetik 210 egunera luzatzea proposatzen du barne ministroak. Familiak badirera, haurekin, pentsa, berreun egun pasa haurekin preso, deus egin gabe. Bakarrik paperik ez duzulako, harritzekoa da. 2023an 17.000 pertsona izan ziren erretentzio zentroetan, eta herena kanporatu zituzten. Egun eta gau baditut 11 histori, baina batuak hemen jarri nauzuen kulturan nere jobi. Urte bat pasada Morante artistak Harri disko atera zuenetik. Orain Odei Barrosorekin batera ez dira kantuaren zip argitaratu dute. Ikusentzuleok Oskar Bixein artistak egindako produkzio ederrarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!